esku zure arrain, zan nire izeba pakanen zena. Eta, bueno, izeba pakazan nire aitan izeba, nire atxon da narrera. Eta hori zeuken hiru alaba, zarrena Eulali, bigarrena Mañoli, eta hirugarrena Ixasku. 1936an, Agustun, amaidun, ontzian Donostira. Zena bizitatzean ikuste nire osaran bizitatzean. Hospital de Sangre zehonen hotel ondu zen. Eta han ingurun, hasi zian, osak esan zuen zura, barkoak didate zerbera, eta gero bezkat ez dakitzen. Eta orduan, neskak juntzian eskatze batea, beste aldean da ondoan jarri zan, eta izeba jarri zan uniakin 2 urte zeuken idean Ixaskun. Eta orduan rapatu zituen 2 alaba ditzian orduan, 15 eta 12 urtekoa. Eta Ixaskun 2 urtekin atera zan amak zeukan bezoan, baino gero izan gorrea, Andrea Xibian zan zuen. Ez dakitzen bat hilabete o urte bat gehiagola, jakatzelan eba izan zuen. Eta horien aita, erladita horien aita, ia zintzun da duntzan aurrena Bizkaialdea, gero Santander, ez dakit seguru, baina gero han hilin zuen, gaixo jarri zan, gizona, eta hospital bat zeon, han hemendikan tropak nazionalak untzian, eta Bilamonako gizon bat ezautu zion, eta orduan atera eta egizun. Osak, hospitaletik atera eta egizun. Gure izeba entzun, lan pila, aurrena auxilio sozial zan, etxe bat pixu bat zeuken, Bilabonan eta han baskarik eta preparatzen zuen. Kozinera han jarri zan, jendia nola gerra demoran, kanpoan gizonak zeuden, uniak eta Andriak eta han bazkatzeko eta hola lan egitezun. Oso gutxi batzen ziren, esaten dut besta bat egunean, baina bazkaltzezun bere alabakin. Gero jarrizun etxian hartuzun apupilu eta lan apila egitezun. Jende asko zan bere etxian. Alokatu egitezun egitazioak. Diru ez zeuken, ez zeuken ordaintzeko. Eta orduan jarri zituen juzgadoan montziduen, berak ezintzun batu. Eta orduan esan zituen bezauzio, orduan behar bezauzio, eman ikusak esango zula. Tolosara juntzan, anago batekin. Orduan esan zuen, berak esan zituen, aldunian batuko zula, baina usteko denbora. Eta esan zituen, no queremos tratos con gentuza. Orduan, eta oso gaizki zertzen zituen, 8 egunean patu biertzuen, eta bestela iakalean. Eta orduan topatu zen alde batekin, hemengo zizukiko bertakin, eta esan zituen, zenbat ordaintzezu, 300 da ez dakit, 80, ez da, eta Andre hori esan zituen, ez esan ezerre, baina nik eman duzu dirua, paperi gabe eta ez gabe, eman zituen dirua, orduan ordain duzu. Ez, behi ez, kasualidadiai behi ez. Bere lagunai, bilagunakoak, zer egin zioten hilia moztu, izate zuen aceite de resina, eta hori esate due egun batian juntzala Andre bat, gorritxo zan bere gizona, Bilabonan, eta han hoi bizizian Bilabonan Salvadoran ondoan, eta
juntzan etxea, osea, kalian zeuden bere umeek jolasten. Eta ama hola ikusita, rapatuta, aziziala parrez, osea, parraguria zen. Eta orduan, han ikusizun gizona jauntxu bat, belaunakoa. Eta hola ikusita juntzan udaletxea eta esan zuen, ja, gehiago ez mozutzeko umiei, osea, ama hiri inorrei, bere semiak eta parraitezuen. Republikanoa zen erai, eta apatu zuen erai, eta gero aurrena Bitorien egon zen, gero Puerto Santa Maria, Huelban ebai, eta atera zen 1900 da 1940 Eta nire aita, gero Kasteletik anatera eta koare bai, desterratu nintzuen. Afizioa zeukan ehiztari zen, Eta orduan, ezin zuen eskopetak erabili, eta karneta konduzio, ez zeukan. Eta orduan, zerola jendia, bilagonan, beak ustezioela eskopeta. Eta behar, mendia juntzan, norbait ikusi zion eskopetakin, eta itxen, oseak amazan bidean, txoiten egozian, da... Salatu nintzen. Bai, eta bialdu zuen kanpoan, nila jaiotan, hori esaketak, hiru urte hola ditu mundu. Eta bidaltzu duen, ontzan Castellón de la Plana. Han lan naiten. Eta orduan ez dakit zenbat denbora ni guatzen naiz, nola etorri zan, pero txikita. Eta nola junginan Bilagonako denda batea, eta nerosi ziten muñeko bat. Izela, ez dakit nola konpontzen zan, baina behin, oseak, ogila, obeak itemazun, gero nire aita bilurri zamarturak zan, eta nola ezun erretzen eta hola, truke itezun, razionamintoko gauzakin, bai. Eta ne bai, egun batian, etxian zeuten bidarrafoi oliokin, eta ne bai, denuntziatzen zuen. Eta niri bizilaunak, jarzatarrak juntzian, nire bila ikastolan, escolas nacionales, etortzeko behakin etxea. Zeratik, gure eskatza zeon guardia zibiliz beteta. Untzian, jotze zuen atia eta nire ama barrun zen baino zuen ikutzen. Abisatu zuten nire aitai, kalian zeon Bilagonan, eta etorri zan baino sartu zan, beste lekutikan, lehiotikan, zukaldeko lehiotikan, eta handik atera intzun, ez dakizen bat viaje intzun, atzetik tuberi baten gainean, parezan kontra, ibaian onduan, eta handikan, zukaldeko lehiotikan, aterazun aurrena eskopeta, zer, orduan etxean zen. Eskopeta, eta gero, hori jo, ofizinatik, papelerako ofizinatik, batez zioen pasa, guardia zibilak zeudela, eskatzen barrenen, baina ateret iteziala kanpoa pixkat. Eta orduan jendia ofizinatik izaten zioela, oseak pasatzeko eta ez pasatzeko, eta orduan aterazun dena eta sartu zan etxea. Josun atia, eta nire ama ikizioa. Eta zantzioan, aber nola esun egiti. Zeratik, kontraseina bat zeukala, nola, nire ama kaixo gertezan, bakarrik atxai irikitzi zela. Franco etortze zanean Donostira, beti deitu udaletxetik, Bilagonako udaletxetik, Antonio, bueno, jazta, osea, egon bihar zuen, o inspekzion, o bestela orduan nire aita nora bere, osea, nire amona zan Nafarra, dize de izan. Hori lurzunetik, bost kilometrora, Iruña aldea. Utezan area, eta ane otezan abuzu guzti, eta ane egunero presentatzen zen udaletxea, emanik uste bere lehen guzua zala alkatea, Nafarroko alkatea, eta han oso ondo.